Askotan aitatu izan dut, kazetariek galdetzen bai dute, beti ere sari ez eta horrelako ez, eta zein dudan saririk maiteena. Eta beti aipatu izan dut, Errikabarregi saria nuela maitatuena. Eta horren berriz, maitasun hori partitu egin beharko dut Beterriko liburuarekin, eta esaten ari nahizuna, ez da nolabait gaurko egun hau dela. Letrei bizia ematen dien, luma gozo ta ernea, ta Beterriko epaimahikoak eman dio informea. 500 horriko pieza eder bat, gaur saritzeko unea, Betoz Bernardo Atxaga eta soinu jolean semea. Laburrena eta behar bada egiatiena hitzen bitartez bizitza sortu. Ezin da bizitza hori sortu ez bada irakurlerik. Eta areago esango duke, ez badago irakurle talde bat, gizarte bat irakurtzen duena, hobeto esan da, atzian. Irakurriak berpiztu egiten du, hor dagoen letra hori. Euskal idazleok egunkaritan idazten ditugun artikuluak ez daude duintasunez ordainduak. Ematen ditugun hitzaldiak ondo antolatuak egon arren ez daude gehienak behintzat duintasunez ordainduak. Komunikabideetan udako elkarrizketa ezberdin horietan ez da apenas euskal idazlerik agertzen. Hauteskundeen balorazioetan ez da euskal idazlerik elkarrizketatzen. Tertulietan ez da euskal idazlerik agertzen, apenas, nidak edala. Eta euskal idazleak oso interesgarriak dira. Herrialde hau sentitzeko, ulertzeko, bereganatzeko eta interpretatzeko ahalegin berezi bat egiten duen jendea da euskal idazlea. Niretzako hori handia da irakurleek sario ematea. Batik bat, orain arte ohituta egon naizelako poesiagatik, egin dudan literatura motagatik, aforismoak, poesiak eta irakurle gutxiren gana iristen, ezta? Zenik pentsa gaur hemen egon nintzenik, hau izan zen nire eskola, hemen neskako egoten ziren, bestaldien egoten ginen mutillo, etortzen ginen honea dotrina ikastea eta eta hemen eman itxun nire lehen eskolak ere.
20 urterekin. Idazleak idazten du norbaitentzako, ez du berarentzako idazten, bestela luke bere lana argitaratuko, ez da. Nik norbaitentzako idazten dut, ez dakit norentzako, baina norbaiti zerbait komunikatzeko idazten dut. Beraz, honako sari bat jasotzea benetan ohore handia da. Eskerrak eman behar dizkiot beraz irakurleei, baita Larramendi Baskunari noski egiten duen lanagatik. Etxerako ordua iritsi zaigu Jon Zarra, kantazagun azkena alaitzeko gure bidea. Etxerako ordua iritsi zaigu Jon Zarra, kantazagun azkena alaitzeko gure bidea. Zenbat kanta eta hitz lagun